Herrian. Eta gu atxilotuak izan ginen, borroka armatua, etaren borroka armatua, ekuazio politikotik ez ateratzeko. Hori zen helburua. Eta hori oso garbi daukagu, 15 urte beranduago oso argi geneukan bezala momentu haretan. Hau oso gordina izan daiteke, baina hau egia da. Behargin bat hilda gaur goizean, Errenteriako Altzate auzoan alamio batetik erorita. Ertzaintzak goizeko 11:04 aldera izan du gertakariaren berri eta larrialdi zerbitzuek gizona berpizteko ahaleginak egin dituzten arren ez dute lortu. Nekanerreko enpresa batzordeak irtenbide bat bilatzea eskatu dio Bizkaiko Foru Aldundiari. Mikel Klaver. Laudioko Glabistako langileek mobilizazio berri bat burutu dute beraien lanpostuen defentsan. Enplegu erregulaziorako espedientea etenik dagoen bitartean, Gasteizko merkataritzako epaitegiak, Guardian enpresari, Glabistaren jabe ohiari, lantegiaren salmentaren dokumentazioa aurkeztea agindu dio. Operazio horretan egon zitezkeen irregulartasunak aztertzeko. Bien bitartean, Laudioko Glabistako langileek beraien lanpostuen defentsarako mobilizazioekin tinko jarraituko dutela iragarri dute. Apirilaren 2 eta 3 epaituko dituzte Jean Noel Etxeberri Txetx eta Beatriz Moye Parisen Txetx bakegileak Lausoko operazioaren arira. Epaiketaren aurrean agerraldia egin dute, dena asumitzen dutela eta behar izango balitz berriz egingo luketela esan dute bertan. Egin nuen hasi keinu indartsu batekin, noski berriz paperean jarriz betiko sustengoak, baina indarra eginez ere sustengo berrien bila joaiteko. Lehen helburua izango da berriro main gaineratzea zerk ekarri zuen Txetx, Michel eta Michel olako iniziatiba bat hartzera, ze kontekstutan ginen, ze lan egina zen eskolegian bake prozesu hori martxan jartzeko eta nola erantzun zioten estatuek ez. Eta nik errango nuke bigarrena defendatzera legalitatea eta zilegitasuna bi gauza direla eta jakin behar dela legalitatetik ez pasatzen. Asumitzen dugu eta bai ez erraten dugu leporatzen digutenari guziari. Relax hori keinu garantitsu bat izateke instituzioak erraiteko, ulertu dugu, egoera aldatu dela, hori alde berri bat ideki nahi duela eskual gizarteak eta guk lagunduko dugu gatazkaren ondorioak konpontzeko bidean eta orrialde berri hori definitiboki idekitzeko. Gabon deizuela guztioi, 8:00 pasa berri iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. Baztanen hasiko dugu albistegia, erdizko eremuaren etorkizuna ez baitute baztandarrek erabakiko. Magnesitas Navarra enpresak han eraiki nahi duen meategi proiektua UGEP udalerriz gaindiko eragina duen plan gixara tramitatzea onartu du Nafarroko gobernuak. Eta hortaz, sustatzaileek ez dute Baztango udalaren edo herritarren oniritzirik behar. Erdiz bizirik elkarteak egin du salaketa. Magnesitas Navarra enpresak erdizko eremuan eraiki nahi duen meategi proiektua udalerriz gaindiko eragina duen plan gisara tramitatzea onartu du Nafarroako gobernuak. Hortaz, sustatzaileek ez dute Baztango udalaren edo herritarren oniritzirik behar. Meategiaren afera 2001 urtean hasi zen. Enpresak eremu horretan zundaketak egiteko baimena lortu zuenean. Herritarren artean, albisteak ez zuen harrera ona izan. Bertako nekazarian hitzek ez dutelako euren animalia guztiak mantentzeko adina lur propio eta herri lurrak behar dituztelako abeltzain jarduerarekin jarraitu ahal izateko. Gaur egun arte proiektuaren nondik norakoak aldatzen joan dira. Erdiz bizirik elkarteak iragarri du prest duela alegazio zerrenda bat meategi proiektuaren aurka. Hala ere, aurretik aukera emanen diete Baztango herritarrei sinatzeko.
Biztanleek argi dute. Haien lurra eta bizimodua defendatzen jarraituko dute eta horretarako herritar guztien laguntza behar dute. Herritarrek proiektua babesten ez dutela erakusteko alegazio zerrenda bat prestatu dute. 3 aldiz galarazi diete herritarrei haien iritzia ematea, eta gero proiektua UGP gisa inposatu nahi dute. Hala ere, iragarri dute erabakiari aurre eginen diotela eta ez diotela men egiten Nafarroako gobernuaren erabakiari. Natura ondarea defendatzeko eta azpiegitura proiektu handien aurka borrokatzeko sortu zuten Euskal Herria Bizirik sarea iaz. Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako 20 eragile ekologistak eratu zuten eta iragarri zuten indarrak metatu nahi zituztela euren asmoen inguruan. Gaur, iragarri dute mobilizazio sorta bat hasiko dutela megaproiektuen aurkako jarrera agertzeko, iritzi diotelako proiektu handiek ekosistema naturalaren hondamendia ekarriko dutela. Ipar Euskal Herrian, Baionan immigrazio legea salatuko dute urtarrilaren 21ean. Pirineo Atlantikoetako departamentuko 30 erakunde baino gehiago bildu dira immigrazio legea salatzeko. Manifestatzeko deialdia luzatu dute, esan bezala urtarrilaren 21eko goizeko 11etan Baionako suprefeturaren aitzinean. Ensuite, on se dirigera tous en projet de vie. Grand merci à tous de vous être réunis aujourd'hui. Indarkeriaz ariko egoera jarraian, azken berria da eraso homofobo bat izan zela San Tomasetan, abenduaren 21ean Bilbon. Eraso homofobo eta faxistak ugaritu diren garaiotan, ze forma du eskuin muturrak Euskal Herrian. Gaia hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Eneko Ander Romero politologoa. Arratsaldeon, Eneko Ander. Kaixo, arratsaldeon. Hasieran esan bezala, eraso homofobo zein faxisten gorakadan bizi gara, zein da gaur egun dugun testuingurua? Esan behar dugu azken urteetan asko hitz egin dela eraso faxisten eta orokorrean gorroto delituen inguruko gorakadaz. Esan beharra dago datu horiek interpretatzerako orduan, gaur egun kontzientzia gehiago daudela eraso horien aurrean eta berez, salaketa mailare goruntz egin duela. Hori fundamentala da aztertzeko ea gorakada bat egon dana ala ez. Bai egia da eta hori ukaezina da,
eraso fasistak eta homofoboak edo xenofoboak edo transfoboak ez direla barriak, baina bai ezaugarri berriak dituztela gurean. Bai, nolako diskurtsoak garatzen direla kontuan izan da, bai diskurtso horien instituzionalizazioa kontuan izan da. Hau da, sareek eta orokorrean diskurtso erreakzionarioek hartzen duten forma, eta baita ere forma hori gero nola gizarteratzen dan. Ertzanitzeko gaia da hau zalantzarik gabe, desberdintasunak daude orduan eskuin muturra, faxismoa eta hasieran aipatutako erasoaren profila eta ideologiaren artean? Segurenik gurean eta atzerrian dagoen eskuma, ultraeskuma eta fasismoa eta tokian tokiko oso desberdina dala. Baina atzean dagoena da fundamentu bardina eta da erantzun erreakzionario bat dagoela martxan. Erantzun erreakzionario bat bai feminismotik, bereziki feminismotik eman diren aurrera pausoen aurrean. Eta hori da, berdindu deitu fasismoa, berdindu deitu transexcluyente diren feminista radikalak, danaren atzean, dana horren atzean dago erantzun erreakzionarioa. Erantzun erreakzionarioak zer bilatzen du finean status quoaren mantenimendu bat. Eta status quoaren mantenimendu horretan ematen diren aurrera pauso guztiak, bai feminismotik, transfeminismotik, queer mugimendutik edo mugimendu antirrasistatik erantzunak izaten dira, eta hori da violentzia honen erroan nire ustez. Orduan esan dezakegu, ezin dela egoera ulertu feminismoan dauden aurrera pauso horiek kontuan izan gabe, ezta? Jarrera hauek, orduan, ideologikoki eskuinaren alde dauden pertsonez gain, ezkerreko ideologia omen duten horietan ere nabaritzen hasi da? Bai, dudabarik, beti existitu da sasi komunista batzuk familia heteropatriarkal zuriaren alde egin dutenak. Minoria bat izan dena eta nik uste dut gaur egun oraindik ere minoria bat dala ezkerreko mugimenduan. Baina bai oso tentuz ibili behar da eta oso larria da zer nolako diskurtsoak ematen diren TERF diren horien artean, trans-exclusionary radical feminism horren artean, zeinek generoa edo sexua modu oso esentzialista baten ulertzen duten eta binarismoatik ateratzen den guztia erasotzen duten. Tartean pertsona transen existentzia bera ukatuz. Hori gurera ere heldu da, baina mundu osoan zehar ikusten ari garen tendentzia erreakzionario larria da. Gurera etorrita, Euskal Herrian nolako egoeran gaude, zein da gure testuingurua? Bai, bueno, zer baino lehenago esan behar da, lurraldearen arabera asko aldatzen dela erreakzio hori bai Euskal Herrian, bai hegoalden eta baita iparralden ere. Egia da, gurean, borroka ibilbideagatik eta bai, esan nolako antolakuntza maila egon den kontuan izan da, fasismoak espazio gutxiago duela konparatuta adibidez estatu espainolarekin edo estatu frantsesarekin. Baina dudabarik bai existitzen da gurean ere. Eta baita ere, aipatu dute TERF mugimendu hori, gurean oso aktibo dagoena, ezin dugu ahaztu Bizkaian bertan, alderdi sozialistak ahaldun nagusirako hautagaiak publikoki modu oso publikoan eta oso modu nabarmenean trans pertsonen aurkako gorroto diskurtsoak zabaltzen dituela eta gaur egun ahaldun nagusia ez izan arren Bizkaiko gobernuan dago. Beraz, diskurtso horiek garatzen dira eta diskurtso horiek hainbat instituzioetatik baita ere babesten dira modu esplizito edo implizitu baten. Beraz, gurean ez gaude horrelako izaeraz libre. Gurean egoera aipatuta, Espainia mailan Ferraz auzoan dauden pertsonak ere egoera honen islada direla esango zenuke? Bai, hemen kontu zibi behar gara. Ze askotan eta are gehiago Ferrazen emandako zirkoa esan dezakegu ikusita, horrelako eskuin muturreko edo eskuin erradikalaren figurak friki bezala identifikatu aldoguz. Eta ulertu behar da, hau dela
nolabait masa fasismo baten erakusle. Ez horiek Espainia, baina, bueno, Espainian nabarmen ikusi da, ezta? Ferrazen ultraeskumeko familia desberdinak batu indira, bai PP-ko radikalak, neoliberalak, nazional-katoliko klasikoak, katoliko estremistak, hainbat argazki ikusi ditugu. Kontu zibibarra, ze pentsatu dugu barre egiteko kontu bat dela, baina horren atzean dagoena da oso diskurtso bat, eta diskurtso hori helarazteko eta zabaltzeko estrategia konstiente bat. Segurik pertsona horiek aprobos garatu ez dutenak, baina badagoena hainbat think tank direlakoetan pentsatuta eta edatuak. Euskal Herritik Espainia mailara joan gara, Frantzian ere migrazio legearekin ere egoera hau ere ikusten da, eta mundu mailan Argentinara begira ere badago zer esana. Bai, frantzez aipatu duzu, eta frantzez segurenik izango da ultraeskumaren adierazle nagusienetariko bat ikusterakoan ze arriskua daukan norabiteko ultraeskumaren banalizazioa. Ikusten dugu nola ultraeskumak lortzen duen ezartzea nolabait ideologia, oinarrizko ideologia bat, edo ideologia bat, marko bat, gero beste alderdi batzuk eta gero beste mugimendu batzuk emotet zibilizatuagoak omen direnak, erosten dutenak, eta nola politika fascista edo ultraeskumako politika erreakzionario horiek kontagiatzen dira beste alderdi batzuetan, ezta? Kasu honetan makronismoan. Aipatu duzu Argentina baita ere, baina baita ere dekogu ezagutu batuak, izan dugu Brasil, adibide anitz daude. Ultraeskumak tokian tokiko forma bat hartzen dute, tokian tokiko bai kultura, bai ibilbide historikoa desberdina da, baina barnean daukate, eta hainbat lekuetan, adibidez Argentinan, usten dugu ultraeskuma neoliberal bat den, Espainian alta bere ibilbide nazional-katolikoagatik ultraeskuma dago oso lotuta frankismo soziologiko horrekin, baina guztiek atzean daukatena da bardina. Da status quoaren mantenimendu bat, hori da bilatzen dutena. Da sistema cis-heteropatriarkal eta kapitalistaren mantenimendua, eta da gehien bat mundu mailako erantzun erreakzionario bat bestelako ideologien eta bestelako bizi moduen aurrera pausuen aurrean. Bai, tokian toki egoera desberdina bada ere, kontu zibili beharko gara, eta aurrera begira, zure ustez, zer da dugun panorama? Bai, aurrera begira dugun panorama jendearen eskuetan dago. Oraindik ezin dugu begiratu pola magiko baten eta aurreatu nola izango da mundua, ezta? Baina bai uste dut asko ikizal dugula ultraeskumatik. Alde batetik estrategiari dagokionez. Dago plataforma oso ezagun bat, TikTok deitzen dana, eta segurunik mendebaldean ezin da ulertu ultraeskumaren gorakada TikToken emandako estrategiak ulertu barik. Beraz, hor TikTok eta beste sare batzuetan emango diren borroka oso importantea izango da garai berriei eta generazio berriei dagokionez. Eta gero nik uste dut oso interesgarri izan dela, bai estatu batuetan eman diren ezkerretik estrategia desberdinak eta nola populismo merkaren aurrean eta nolabaiteko ultraeskuma friki horren artean, adibidez sindikatuak antolatu egin dira eta erantzun sindikal irmoa eman dute. Eta erantzun sindikala aipatzen dut, baina izan alda borrokarako beste esparruak. Hau da, etorkizuna eta berezik ezkerretik egongo da baldintzatuta segun eta zer nolako estrategiak eratzen dituen bere diskurtsoa helarazteko, eta hor sareak aipatu ditut, baina baita ere zer nolako borrokak eramaten diren aurrera. Hauek transversalak izango diren, zabalak izango diren, borrokarako esparruak eta antolakuntzarako esparruak ematen diren, edo erantzun instituzionalean soilik geratuko dan, eta horrek baditu bere mugak, ezta? Bai, kontuan izango dugu aurrerantzean, izan ere etorkizuna ezin baitugu eraiki, baina adi eta atentu zibili beharko gara. Eskerrik asko Eneko Ander Romero, gaur gurean biltzeagatik. Eskerrik asko zuei.
Euskararen inguruko berriei begira Osakidetzara goaz. Profesional eskasiari aurre egite aldera ezinbestekoa dela esan da, Osakidetza Europako Batasunetik kanpoko medikuak kontratatzen hasi da. Orain dela aste bi egin zuen horren jakinarazpena. Euskararen ezagutza egiaztatzeko eskakizunik ez dute profesional horiek. Horrek osasun sistemaren kalitatean eragin ditzaken kalteez abisatu du hizkuntza eskubideen behatokiak. Euskaltzaindiak 6 hilabetetan behin egin ohi duen bezala hainbat euskal forma onartu ditu eta beste hainbat moldatu edo findu egin ditu. Onartu berri dituzten formen artean 73 sarrerak dira, 389 azpisarrerak eta 381 ohiko lexiak. Ohi bezala gizartean puri-purian dauden gaiekin harremana duten formak dira asko. Esaterako ondasun bat alokatzen duena alokatzailea da eta alokairu hori ordaintzeko bere jabetzako negozio bat zuzenean kudeatzen eta zuzentzen duenak autoenplegu bat izango du. Iazko Gaiartako jaietan 22 neskari ukituak egin zizkion barraketako langileari 6 urte eta 9 hilabetetako kartzela zigorra ezarri dio Bizkaiko auzitegiak adostasun epai batean. Akusatuak epaia onartu du. Barraketako langilea iazko ekainean atxilotu zuten 22 neskarik adingabeak gehienak ukituak egin izan leporatuta. Barrakan segurtasun mekanismoa ziurtatzen zuen bitartean egiten zituen ukituak. Lanbideri zerbitzua ematen dion enpresa batek zibereraso bat jasan zuen azaroan 2021-tik erabiltzen ez diren bi zerbitzaritan. Horren aurrean eta erabiltzaileen datuak arriskuan egon daitezkelakoan zerbitzari horietan agertzen ziren pertsonei neurriak hartzea gomendatu die Eusko Enplegu Zerbitzuak. Horiek eramango gaituzte gure helmugara. Hezkuntzan Nafarroan hainbat sindikatuek elkarretaratzera deitu dute hezkuntza sailarekin negoziazioa eskatzeko asmoz. Datorren astelenerako hilak 22 hezkuntza mahai sektorialaren deialdia dela eta Steilas, ANPE, AFAPNA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek hezkuntza sailarekin negoziazio prozesu bat irekitzea eskatu dute irakasleak kezkatzen dituzten gaiei heltzeko, mobilizazioen deialdia baztertu gabe. Irakaskuntza publikoko irakasleek urte asko daramatzate erosteko ahalmenaren galera handia metatzen, 120tik gorakoa, kasurik onenean. Oso une konplexuan daude eta erronka asko dituzte aurregiteko hezkuntzaren esparruan. Oraindik ere negoziatu gabe daude ikasleentzako hezkuntza arretaren kalitatea handitzeko beharrezkoak diren hobekuntzak. Irakasle nafarrek planteatzen dituzten beharrizan profesionalei erantzuteko. Hobekuntza ekonomiko ez, ratioen murrizketaz, eskola ordutegiaren murrizketaz, lankarga gehiegizkoaz, burokraziaren murrizketaz, plantillen egonkortasunaren hazkundeaz eta barrez ari dira. Eta guk baditugu aldarrikapen betikoak, aldarrikapen zentzuzkoak, guk eskatu egiten duguna da ratio de jaitxiera, eskatu egiten dugu erosteko ahalmena berreskuratzea, plantillak egonkortzea, eskatu egiten dugu irakasleok pairatu egiten dugun gehiegizko lan zama arintzea, eta hori guztia eta bestelako gauzak negoziatzeko prest gaude. Eta gaunen aurretik hemen gauden sindikatuok, Steilas, AFAPNA, ANPE, LAB, Comisiones Obreras eta UGT, dei egin genion hezkuntza departamentuari gurekin negoziatzen hasteko. Eta horretarako aukera dute urtarrilaren 22an heldu den astelehenean egingo den mahai sektorialean.
hor erantzun bat eskatu egin behar diogu Hezkuntza Departamentuari. Gogoan izan behar dugu ikasturte honen hasieran, lehen mai sektorialean, Jimeno sailburuak etengabeko elkarrizketa hasteko prest zegoela adierazi ziela sindikatuei. Beraz, sindikatuak prest daude helburu horiek lortzeko behar diren neurri guztiak hartzeko eta beharrezkoa bada mobilizazioak egiteko. Hezkuntzan jarraituz ikasgeletan, bai lehen hezkuntzan eta bai bigarrenean ere, sakelako telefonoen erabilera mugatzea proposatu zuen duela hilabete Espainiako Hezkuntza Ministerioak, baina Eusko Jaurlaritzak gaur bertan iragarri du ez dituela ikastetxetan mugikorrak galaraziko. Arartekoari dagokio datu pertsonalak eta intimitatea babestearen arloan herritarren eskubideak bermatzea. Hala, bideozaintza une oro ez erabiltzea eskatu die Arartekoak erakundei kalean anai handi bat ez izateko. Mikel Klaber lankideak azalduko digu. Arartekoak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren defendatzaileak bideozaintzarako kameren gaineko erregulazioa eta gardentasuna hobetzea eskatu du. Aurrerapen teknologikoak araudietan islatu behar direla ondorioztatu du egindako azkeneko txostenean. Besteak beste, kamera mugikorren gaineko erregulazio eza azpimarratuz. Erakundeek oro har araudiak betetzen dituztela onartzen badu ere, herritarrek beraien irudiaren gaineko dituzten eskubideak babestu ahal izateko hobekuntzak egin behar direla ondorioztatu du Arartekoak. Arartekoak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herriaren defendatzaileak bideozaintza kameren erabilerarako araudi eta protokoloak berrikusteko beharra azpimarratu du segurtasun saila eta 14 udalekin egindako azkeneko azterlanean. Izan ere, gero eta gehiago ikusten ditugun gailuak dira hauek. Gasteizen adibidez, Udaltzaingoaren 600 kamera inguru daude, Donostian 300 eta 50 eta Bilbon 200 eta 75. Irudi eta soinuak hartzeko gailu hauek herritarren oinarrizko eskubideengan izan alduten eragina aztertu du Arartekoak. Sistema hauen bilakaera teknologikoak egungo araudian behar bezala egokitzen ez dela ondorioztatuz. Erakundeek oro har herritarren segurtasunerako bideozaintzako arauzko eskakizunak betetzen dituztela onartzen bada ere, erregulazioa, barne kudeaketa eta gardentasuna hobetu behar dela azpimarratu du Arartekoak. Besteak beste, kameren erabilera proportzionala dela bermatzeko eta pertsonen oinarrizko eskubideak babesteko barne tresna juridikoak eta protokoloak garatzeko beharra ikusten da, dron eta uniformeetako kamerei bereziki zuzendutako gomendioa. Gailuak instalatu baino lehen, helburuari buruzko hausnarketa egin behar dutela baieztatzen da ere, gaur egun horrelakorik egiten ez dela aipatuz. Izan ere, gailu ugari itxuraz arriskurik gabeko eremuetan erabiltzen dira, hortaz, intimitaterako hain intrusiboak ez diren beste aukera batzuk erabili behar direla gomendatzen da. Hala nola, irudia gordetzeko epeak berdintzea edota eskaerak zein organora zuzendu behar diren zehazteko gomendioa zabaltzen du Arartekoak bideozaintzari buruzko txostenean. Araban Lantaronen zehazki Arabako Industria Administrazioaren ordezkaritzak 3.120 eguzki energia panel eraikitzeko baimena eman du. Mikel Klaber.
Aurreko asteetan Vitoria Solar 1 eta Vitoria Solar 2 parke fotovoltaikoekin gertatu bezala, Arabako industria ordezkaritzak 3. parke baten sorrera baimendu du. Oraingoan, Azideka Solar eguzki parkea izan da aurretiazko baimena eta eraikitzeko baimena jaso dituena. Dekitra enpresak Lantarongo udalerrian proiektatutako instalazioak 3.120 eguzki panel aurrik ikusten ditu autokontsumorako zuzenduko direnak. Politika gaietara goaz, guztira 31 urte espetxean pasa zituzten Bateragune auziko 5 auzipetuek balorazio gordina egin dute ostegun honetan, Espainiako entzutegi konstituzionalak auzia biderako itxi ostean berriz epaitzeko aukera betiko baztertuz. Gu atxilotuak izan ginen, herri honetan, ezker abertzaleak estrategia ez aldatzeko. Aingordin. Gu atxilotuak izan ginen, eszenatoki berri bat ez sortzeko Euskal Herrian. Eta gu atxilotuak izan ginen, borroka armatua, etaren borroka armatua, ekuazio politikotik ez ateratzeko. Hori zen helburua. Eta hori oso garbi daukagu, 15 urte beranduago oso argi geneukan bezala momentu aretan. Hau oso gordina izan daiteke, baina hau egia da. Lofer istorio batean aurrean gaude eta porrot baten aurrean ere bagaude. Diputatuen Kongresuak Espainiako Konstituzioaren artikulu bat, 59 hain zuzen ere, aldatzeko izapideak hasi ditu, testua inklusiboagoa izan dadin. Gauzatuz gero, Konstituzioak 55 urteko historian izan duen 3. erreforma izango litzateke. Aurrenekoa 1982an egin zuten eta azkena 2011an. Beharrezkoa da aldaketa honi baiezko borobila ematea, eta hala egingo dugu, duintasunagatik, eta ez soilik ezgaitasuna duten personen duintasunagatik, gizarte osoaren duintasunagatik baizik. Diskriminazioak eta egin beharrekoak ez dira desagertuko ezgaitasuna duten personen alde neurri sakonak hartzen ez diren bitartean. Consideramos que la reforma de la Constitución no se debe llevar a cabo solo cuando el Partido Popular y el Partido Socialista lo deciden, y solo sobre los aspectos que considere. Langileen aldarrietara egingo dugu salto, 10 lanuztetik 2. zuten gaurkoa, Kristau Eskolaren eta IZEA patronalarekin sindikatuek abiatutako negoziazioan adostasun ezabaita nagusi. Patronalaren arabera, itunpeko eskoletako grebak 15%ko jarraipena izan du eta sindikatuen esanetan aldiz 65%koa. Euskal Autonomia Erkidegoko itunpeko irakaskuntzako gizarte ekimeneko ikastetxeetan deitutako greba egunaren jarraipena 65% ingurukoa izan dela esan dute sindikatuek. Bestalde, patronalaren arabera 15,11%koa izan dela esan dute jarraipena.
Otsailera arte deitutako 10 greba egunetan lehenengoa eman zen urtarriaren 17an Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte ekimeneko ikastetxeetan ELA, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta Estella sindikatuek deituta. Patronalarekin izandako azken bileran akordiorik gabe amaitu ondoren. Bilboko manifestazioa hasi aurretik sindikatuetako ordezkariek berriro kritikatu dute Kristau Eskola eta aizeizea patronalaren negoziazio mahaiko jarrera. Sindikatuentzat bere planteamenduak erabat eskazak, berantiarrak eta gatazka luzatzeko estrategia dira. Hala ere, Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak ikastetxeetan gertatu den bezala negozia dezatela eta adostasun batera hel daitezela dei egin die sindikatuei, 10 eguneko grebari eustea gehiegizkoa dela gehituz eta ikasleentzat erabat kaltegarria. Ikastolak lortu dute ja sindikatuekin euren akordioa eta egoera berean baitare lortu beharko lukete gizarte ekimenekok baitare akordio hori. Patronalei zen sindikatuei eskatu beharren nago jarrai dezaten hitz egiten, adosten eta negoziatzen. Mekanerreko enpresa batzordea Bizkaiko Aldundiko berrikuntza eta garapen saileko arduradunarekin bildu zen asteartean lantokiaren itxieraren kontrako 16. grebagunean. Aldunditik jakinarazi zaienez, momentuz inork ez du Mekaner erosteko interesik, baina enplegua mantentzeko beste alternatiba batzuk daude. Erakunde publikoek oraingoz ez dute aurkitu Mekaner urdulizko trokelgintza enpresa erosteko interesa duen inbertitzailerik. Bizkaiko Aldundiko berrikuntza eta garapen sailak horrela jakinarazi dio plantako langile batzordeari. ELA sindikatua jakinarazi duenez erakunde publikoek erosle bat aurkitzeko orain arte egindako ahaleginek ez dute fruiturik eman. Langile batzordea eta Aldundiko ordezkariak eren egun bildu ziren eta orduan eman zieten egoeraren berri. Gauzak hala, inbertitzaile baten bila jarraitzeko eskatu die sindikatuak erakundei. Estelantisek irailean jakinarazi zuen Mekaner lantegia ixteko asmoa duela eta 6 hilabeteko epea amaitu zain dago, oraingoz ez baitu aurkakorik esan. 158 langilek dihardute Mekanerren eta plantak 600.000 euroko irabaziak izan zituen iaz. Langileek hainbatetan salatu dute multinazionalak jarduera atzerrira eramateko asmoa duela, horrela mozkin handiagoak lortzeko. Langileek 16 greba egun egin dituzte itxiera eragozteko eta lantegiaren inguruko txosten bat enkargatu dute ura birmoldatu eta autogintza ez den beste sektore batzuetako eskakizunetara gokitzeko. 30 greba egunen ostean, Zornotzako AKT Plastikos enpresako langileek enpresak hitzarmen kolektiboren negoziazioa blokeatzen jarraitzen duela salatu dute. Zornotzako AKT Plastikos enpresako grebalariak Iruñeko Volkswagenen aurrean bildu dira hitzarmen kolektiboaren negoziazioaren alde 30 greba egunen ostean. AKT Plastikos Zornotzako enpresa bat da, 140 langile dituena, horietako asko emakumeak, eta termoplastikoak injektatzen ditu batez ere Volkswagen taldearentzat. AKTko langileek bilera bat eskatu diote aleman taldeari, langatazka zein egoeratan dagoen lehen eskutik asaltzeko, eta enpresako zuzendaritzak uko egin dio grebalariekin biltzeari. ELA Industriako Alaz Neletek argi utzi du. Horre salatzen duguna da, alde batetik Eskiroleko bakarrik kobratu izan dutela nomina, eta beste alde batetik ebentualen kontratazioaren bitartez ordezkatzen daudela grebalariak, eta horren baitan eta hitzarmenaren defentsan hemen gaude Volkswagen ere uste dugulako honen parte aktiboa ere badela eta babesik ez duela ematen subkontratatzen duen enpresen langilei. Langile grebalariek salatu dute enpresa grebarako eskubidea urratzen ari dela. Izan ere, zuzendaritzak legez kanpo ordeztu ditu grebarekin bat egiten duten langileak. Eta lan egindako hilabetetako nominak ordaintzeari utzi dio. Hitzarmena berritzeagatik greba utz dezaten behartzeko. ELA Volkswageneko Igor Peñalberrek gai honek haiengan duen eragina azaldu du ere.
Oraingoz ezerrez, baina bai dauzkate pieza batzuek hemen jartzen ditugunak eta jarraitzen badute ere geldi dezakete produkzioa. Horregatik Volkswagenek badauka bere erantzukizuna hau bideratzeko. Gertakari horiek salatu dira lan ikuskaritzan eta Bilboko lanarloko epaitegian, non epaiketa bat eginen den datorren astean. Ekonomiatik kirol albistetara goaz, Osasuna Errege Kopatik geratu da eta Jagoba Arrasate Osasunako entrenatzaileak prentsaurrekoa egin zuen atzo, bere taldeak Realaren aurka Sadarren jokatu zuen Errege Kopako partidaren ostean. Teknikari txuri urdinak Hernandez arbitroaren irizpide ezberdina deitoratu zuen penaltietan. Osasunak amaiera eman dio Errege Kopan parte hartzeari atzo Realaren aurka Sadarren galdu ostean. 10 jokalariekin amaitu zuten arren, atzaparrez eta presioz betea jokatu zuten. Osasunaren lehen zatia oso ona izan zen presioari eta ambizioari dagokionez, 45 minutu interesgarritan. Zubeldiak Budimirri egindako balizko penalti bat ez zen adierazi partidaren hasieran. Budimirrek kontaktu bat nabaritu zuen eta epaileak ez zuen ezer adierazi. Atxeden aldiaren ostean, funtsesko jokaldia Katenak Lenormandi emandako helduleku arin bat izan zen, eta penaltiz eta gorriz bukatu zuen Osasunako atzelariak. Ondorioz, Oiartzabalek 56. minutuan gola sartu zuen. Osasunak bihotza jarri zuen amaiera arte. 10 jokalarirekin bakarrik, baina ez zen markagailua berdintzeko gai izan. Gehitutako denboran Mikel Merinoren 0-2koa iritsi zen penalti baten aldaratze batean. 85. minutuan Aitor Fernandezek penaltia eragin zion Brai Mendezi. Atezainak gola gelditu zuen arren, Merinok gola sartu zuen. Tamalez, Osasuna berriro ere etxera partidurik irabazi gabe bortatu zen, baina afizioaren babesarekin. Hurrengo partidua igande honetan izanen dute Getaferen aurka. Kultura gaien berriekin hasteko, pantailaren beste aldean dugu Irati Agirre Azkuenaga. Adi. Bastanen Euskal Nobela Beltzaren astea egingo dute urtarriaren 22tik 28ra. Datorren astelenetik aurrera beraz. Aste betez izango ditugu hil beltzan, genero beltzeko liburuen aurkezpenak, mahai inguruak, solasaldiak eta gehiago. 10. edizioa da aurtengoa, eta bertako ekitaldietan parte hartuko dute besteak beste Josu Martinez zinemagileak, Ernesto Prat idazleak eta Nerea Ibarzabal eta Laia Martin bersolariek. Beraz, egitaraua pixkat gainetik komentatzerren, ekitaldiak Zeibaiaratan izango baitira. Astelenean, hilak 22 zazpiterrietan, idazlekin solasean, 6. hilbeltza bekaren irabazleak, Beñat Irastorzak alegia, altza hildakoak Fred Vargasen eleberriaren itzulpenaren inguruko solasaldia eskainiko du Arizkunen. 24an asteazkenez, arratsaldeko 7:00 Eusebio Erkiaga, Arranegitik Bertze auzo batzuetara, Miren Agur Meaberekin solasaldia izango dugu, Anisko Mendiarte elkartean, eta ostiralean, 7:30 Mirande film baterako zirriborroa dokumentala, Josu Martinez zuzendariarekin 3:00. Larun batean, Sorgin Eiza Euskal Herrian izeneko mahai ingurua izango da, Amaia Nauzia, Asisko eta Juainaz Paul Arza islariekin, moderatzailea Aneslaba delarik, eta eguerdian Baskaria egongo da Erratzuko elkartean. Igandean aldiz, 7:00 bukatzeko bertso saioa izango da Arizkunenea Kultur Etxean Elizondon. Bariopintas kolektiboak korrespondentzia erakusketa eskaini du Iruñeko Ziudadelan. 8 gutun kutsek eta 8 gai personalek osatzen dute 60 artelan baino gehiago erakusketa hau. Esan bezala Iruñan egongo da Iruñeko Ziudadelako bolborategian eta 8 gai desberdinetatik abiatuta sortutako 64 lan egongo dira bertan. Antolatzaileen esanetan korrespondentzia proiektua 8 gutun kutxa eta 8 gai persolanen inguruan mamitu dute, eta horretarako bakoitzaren inguruan 8 proposamen sortu dira. Hau da, 8 hitz egiteko modu, ez da, hitzaren adiera ezberdinekin jolastuz, eta aldian gutun bat pakete bat entregatzeak sortzen duen komunikazio horri baita ere foko jarriz edo izpide hartuta. Eta era berean, korrespondentzia proiektu honek
hitz horren funtsesko beste adiera bat badakarrela ere azaldu dute, hau da, batak bestea hartatu eta zaintzeko ekintza. Leire Olkotzek, Idoia Iribertegik, Berta Zueskunek, Mila García, Gabriela Barriok, Itziar Goinik, Rebeka Gilek eta Kontxa Pasamarrek sortzen dute kolektibo hau. Eta, batzuk esan duten, aterako Mila Garziak, historia txikietan oinarritutako proiektu honetan, batez ere, pospolo kasa batean sartu daitezken bizipenak ekartzea izan dute helburu. Emakumeen begiradak, baita ere, emakumeen begiradari garrantzia eman, ez da batez ere begirada horiek berrinterpretatzeko beste era batzuk edo berrinterpretatzeko modu batzuk. Kolektiboko kide batek, Rebeka Gilek, haurtzaroa aurkeztu du bere kutsatxo horretan, haurtzaroa iraganerako leio, bestela gure oroitzapenen eta bizipen maitagarrienen iraganerako leio bezala. Eta beste sortzaileetako batek, Itziar Goinik, Mataza izeneko kutsatxoa aurkeztu du, eta bertan, 8 paragrafotan kontatzen du Kruzitaren bizitza. Beraz, hor ere erronka berri bat, hau da, emakume baten historia askotariko 8 emakumeren begiradaren bitartez irudikatzea. Kontxa Pasamarrek aldiz, basoa lana aurkeztu du, eta bertan, sormenezko hurbilketak ahalbidetzen ditu lurralde desberdinetara. Esan bezala, 8 ikuspegi eta erakusketa otsaiaren 11 arte egongo da ikusgai Iruñeko bolborategian. Urtarrilaren 19 ostirala. Alfredo Sansolen testuaren egokitzapena da obra hau, eta istorio txikietan dago oinarrituta. Udaren nostalgia eta haurtzaroaren askatasun galdua ekartzen ditu gogora. Gainera, eguneroko bizitzako errutinatik kanpo proiektatzen ditugun adiskidei, harreman personalei eta fantasiei buruzko hausnarketa proposatzen du 16 esketzetan. Itziar Lazkanok zuzendu du, batez ere gaztelerazko bertsioa, eta testuaren euskarazko bertsioa Patxo Telleriak egin du, eta zuzendari laguntzaile izan du bertan Inigo Kobo, euskarazko bertsio horretan. Historio bakoitzeko rol ezberdinetan 6 antzesle ikusiko ditugu, Gorka Luna, Izar Pizarro, Itxaso Sánchez, Omar Somai, Markel Vázquez eta Sofia Saio. Alde teknikoa berriz, jantziak betitze zaituarenak dira, beraz, segurtatuta dugu kalitatea hor, eta atretzo eta elementu estenografikoak Maria Casanuevarenak dira. Kantu zuzendaritzan berriz, Jerai Vázquez aritu da. Esan bezala, antzeslana bihar urtarrilaren 19 estrenatuko da, eta 21 bitartean taularatuko da euskaraz. Sarreran eskuragai dituzue sarrerak dagoeneko Pabellon 6en webgunean. Eta antzerkiarekin jarraituz, aurrera dijoa, joan den astean abiatu zen antzerki garaia zikloa urdizian eta behasainen euskal antzerkia bultzatzea du helburu antzerki ziklo honek, eta 30. edizioa du aurtengoa. Antzerkia edatu eta ikusleak, batez ere gazteak erakartzeko egitaraua antolatu dute aurten ere, eta antzerki taldeak eta obrak aukeratzerako garaian, antolatzaileek esan dute, kalitatea, muntaia, hizkuntza, euskara izatea, eta obren arrakasta izan dituztela izpide. Aurtengo edizioan 8 antzeslanek osatzen dute egitaraua, eta horietatik 2 bakarrik izango diran gaztelania utxean. Obsoletuz izan zen, taularatu zen lehenengoa, eta bihar urtarrilaren 19 ostiralez, baginaren bakarrizketak izango dugu ikusgai Usurbe antzokian Beasainen. Begoña Bilbao zuzendari da, eta Ainhoa Etxebarria, Itziar Urretabizkaia eta Intza Alkain ditu bertan aktore humorezko lan honek. Ondoren otsailaren 9 Almazenean egingo dute Urdiziako herri antzokian, Zuaitz Gurrutzaga eta Iker Galartza aktore dituen pieza garratza esango dugu. Eta beste batzuk aipatzearren, martxoaren batean, postdatarik gabeko gutunak izango dugu Ordizian bertan baita ere, Kepa Errasti eta Nerea Ariz Navarretarekin. Eta martxoaren 15ean, Esnearen kolorekoa Beasainen baita ere, Fernando Bernuesen zuzendaritzapean arituko dira Joseba Paolaza, Miren Arrieta, Mireia Gabilondo, Aitziber Garmendia, Jon Olivares eta Jose Ramon Zoroi. Sarrerak 12 eurotan egongo dira salgai, badaude dagoeneko, eta denboraldi osorako bonuaren salneurria berriz 72 eurokoa izango da.
Gaiz aldatuz, giro ezin hobea bizi izan zuten atzo Getarian, San Antonio eguna dela eta 100 lagunek dastatu ahal izan dute txakolin uzta berria. Alzatu kopak, bat, bita hiru, gora Getariko txakolina! Hemen probatzen hasiko gera, komeni bada jarraitu. Baina neurri horrelakoak, bestetan alperrik daude, beraz nahi duna egin, inoik kalteik egin gabe. Txakolinetik Sagardora goaz, gaur Arabako txotx denboraldia hasi baita. Araban ere martxan da 2024ko sagardotegi garaia. Mikel Landa txirrindularia izan da aurtengo uzta probatu duen lehena, kuartangoko sagardotegian. Familia hemen daukadalako eta hemen ere momentu oso onak pasatu ditugulako. Eta espero dut sagardoren bat irekitzea podioren batean. Sagardoa dastatu baino lehen hori bai, Mikel Landak sagarrondo arabar bat landatu behar izan du. Behin edalontzia eskuan, berari zuzendutako bertso batekin eman dioti ongi etorria aurtengo sagardoari. Sagardo gozo, hori edanta, hau agindua da haizu. Zukustailean frantxiko turra, irabazi behar duzu. Zukustailean frantxiko turra, irabazi behar duzu. Sagardo urte ona izan dela baieztatu dute antolatzaileek. Gipuzkoako sagarrondoak kaltetu dituen onddoak Araban eraginik izan ez baitu lurraldearen batez besteko garaierari esker. Osotara, 120.000 litro inguru ekoitzi dira Arabako 3 sagardotegietan, Kuartangon, Aramaion eta Trebinun dastatu ahal izango ditugunak. Sagardoarekin jarraituz, asteartean hasi zen 2024ko txotx denboraldia, Inigo Etxezarretak Entol Sarmiento talde arabarreko abeslariak eman zion hasiera eta musikarekin izan zen 11 telebista. Ikusi. Logeletako sabaiek. Sagardo denboraldia dagoeneko hasita sagardogilek egindako uzta konpartitzeko unea heldu da. Probatzen lehen izateko aukera eman diote ETS Entol Sarmientoko Inigo Etxezarreta abeslariari. Hasiera batean, pixkat harrituta ez denekilako hainbesteko garrantzirik zuenik, eta gero bestalde, pozik uste dut taldearekin ere errekonozimendu edo omenaldi moduko bat ere badela, eta orduan, gozatzen, momentuz gozatzen. Entol Sarmientok 2005an ekin zion Arabako Errioxan. 19 urte zaritu ostean Euskal Herriko musikaren gailurrera heldu da, euskaraz gehien entzuten den taldea izateraino. Eta esan dezakegu sagardotegiek eta ETS taldeak badutela antzekotasunik, zoriontasunean sagardotegietan eta kontzertutan sortzen den giroan esaterako. Egia da taldea, ardogintzarekin eta ardoaren munduarekin oso lotuta dagoela, bertakoa garelako, araberrosekoa garelako, baina aldi berean ere ni sagardoa kontsumitzen dut eta 3-4 aldiz urtean etortzen naiz, lagunekin, familiakin, holako ez bakarrik sagardoa eta baizik eta sagardotegiako eskaintzen duten plan edo esperientzia honetaz gozatzera. Ordune, ez naiz berria hemen eta gainera, beti nolait bizitza ospatzen du sagardotegietan eta gaur egun, gaur behintzat, itxi da pixkat zirkulo hori eta niretzat ere izandako errekonozimendua eskartzen dut, ez. Datorren urtean taldeak 20 urte beteko ditu eta ospatzeko kontzertu berezia egingo dute Beken. Bere ibilbidearen azken kontzertua izango dela aurreratu dute.
Momentu honetan egia oso zentratuta gaudela gure 20. urte horretan. Kontzertu berezi bat prestatuko dugu, ez bakarrik kontzertuak baizik eta egun osoko programazio bat izango duen jai egun bat, eta guretzat ez da kontzertu bat izango da gure historiari egindako omenaldi bat, eta ez bakarrik gure historiari baizik eta herriko jaia egindako omenaldi bat. Orduan, ez da izango kontzertua, izango da esperientzia moduko bat, kontzertu luzeagoa, kolaborazioekin gauza gertatuko dira, eta hori eta bi bek saldu dira, 40.000 sarrera gelditzen dira azkenak, 3. eta jazta gehiago ez ditugu aterako, eta orduan pixkat ere harrituta jendearen erantzunaekin. Bira arrakastatxoaren agur kontzertua izango da, agertokietatik aldi baterako urrundu baino lehen. Adin guztientzako jaialdia taldearen historiako handiena. Bada joan nahi eta oraindik ez baduzu sarrerarik agortu baino lehen erosi. Azken albiste honekin iritsi gara albistegiaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Zuekin batera gune hauzia behin betiko itxi ondorengo mezu musikatuarekin utziko zaituztegu. Ongi izan eta bihar arte. Baina gu horregongo gara zuekin batera. Zenbat aldiz lapurtzen diguten herri batera ikitzeko denbora. Zenbat aldiz asmatu ohi duten atzera itzultzeko aitzaki bat. Zenbat aldiz aldatzen dituzten haien erara gure istorioak. Baina gu horregongo gara zuekin batera. Ta ez gara sartuko berriro haiek nahi duten zuloetan, altxatuko ditugu besoak, bukatzeko nartezinak, aterako dugu benetan, barruan gelditzen zaigunak, beti horregongo gara zuekin batera. Zenbat aldiz ospatuko nuken juezen eskuak garbi daudela. Zenbat aldiz adituko nuken hau behingo zamaitzeko aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuken etxean lasai nahi zaitu dala. Baina gu horregongo gara zuekin batera. Ta ez gara sartuko berriro, haiek nahi duten zuloetan, altxatuko ditugu besoak, bukatzeko nartezinak, aterako dugu benetan, barruan gelditzen zaiguna, gu beti horregongo gara zuekin batera. Ez nuen inoiz pentsatuko estaldura ona izango nuenik? Bagasarri, txindokin eta larunen, baita Gorbeiaren egalean, Ernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen, eta hemendik kanpo, eta gainera 5G ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?